etxeko langile eta zaintzaileok ez dugu langabezia kobratzeko eskubiderik. Mota guztietako indarkeria jasaten dugu. Lanaldi bukaezinak ditugu, gure lana prekarizatzen dute eta askotan lan baldintza okerragoak eskaintzen dizkigute egoera irregularrean egoteagatik edo santaia egiten digute paperak lortzearren. Itxaroteaz nazkatu gara, aspertuta gaude hainbeste promesa faltzurekin, aspertua gaude entzuteaz gure gizartean pertsona guztiak berdintasunean bizi didela eta eskubide berberak dituztela. Nazkatuta gaude dirurik ez dagoela entzuteaz. Dirurik ez izatea justifikatzen aldu emakumeok beste behin ere gure bizkar asumitu behar izatea gertatzen ari zaizkigun guztia. Eta gainera, hori guztia maitasunez eta erabateko dedikazioarekin egin behar dugu. Hipokresia gehiagorik ez. Zaputu.